Gaur asteazkena da eta Berriozarreko jaiak hasiko dira. Gu bertara etorri gara izan ere, bertan daukagu xedea eta oso berezia da guretzat aurtengo jaiak. Bertan, gaztonetatik jaurtiko da txupinazoa eta guk ikusiko dugu. Eta pixka bat ere jendeari bilatuko dugu elkarrizketaren bat egiteko. Xabirekin gaude eta, Xabi, noa etorri zara izan ere gaur hasiko dira Berriozarreko jaiak, ez da? Bai, postasun handiz eta, orain gure semea jaso du lehenbiziko zapia eta, pozik. Hasi gara paskari batekin peinan eta, orain erraldoien zain. Eta nor dago ilusionatuago, semea edo zuk? Semea, baita ni ere, baina ni badakit, gero azken finean festak gogorrak izango direla eta pixka bat baiaiak nekatuta. Nola aurreikusten dituzu aurtengo jaiak? Nola? Aurreikusten dituzu aurtengo jaiak, ze intuitu? Hori, hasieran semekin, erraldoietan, puzgarrietan edo, toriko de fogo eta, gero ja egun batean utziko diogu Seme-alabak? Ez, bai, seme-alabak utziko dizkiegu gurasoei eta, gu parrandan ibiliko gara. Aprobetxatuko duzute pixka denbora, bai, karo, hori da. Ez dakit ja gogoz, ostirala etortzen den eta iristen den eta, momentuz seme-alabekin gustora eta postasun handiz, bai. Xabi, mila esker eta jaiez gozatzea espero dugu. Bale, eskerrik asko.
Bueno, neskatu batik egon da, nola duzu izena? Enara. Enara, eta zer egingo duzu aurten Berriozarreko jaietan? Ongi pasa. Ongi pasatuko duzu? Bai. Gaur hona, etorri zara erraldiak ikustera? Bai, eta nire lehengusuaren... Zapia eman diote zure Bai. lehengusuari? Bai, irabazetuelako kartela. Ze ongi, ezta? Bai. Eta gaurko plana zen izango da zuretzat? Hemen egon, eta lagunekin joan. Eta gauean ere aterako zara edo oraindik ere dizute usten gurasoek? Bai, gurasoekin. Gurasoekin. Eta horrengo egunetan zer intentzio daukazu ere? Gurasoekin egon edo lagunekin gehiago? Lagunekin gehiago. Eta batez ere, zer izango da zure intentzio nagusia? Barraketara jun, jaietara? Jaietara eta... Orokorrean, ezta? Bueno, oso ondik pasatzea espero dugu. Vale. Ni esker. Agur. Beno, konpartsakide bat aurkitu dugu, zure izena zein da? Alejandro. Alejandro, zenbat urte eramatzazu konpartsan partizipatzen? Dezente. Ja, honetan 13. Ez da oso izen polita, baina, 13. Eta urtengo urtean nola ikusten duzu? Ongi betiko moduan lagunekin, konpartsarekin, eta giro ona dago, eta hori, beti bezala pozik eta oso ongi pasatzen. Aurrenengo eguna izan da, berezi izango da, ezta? Bai, hori egia da. Eta gero bueltatxo bat, eta gerokoak. Egunero aterko zarete konpartsarekin edo batez ere gaurko eguna eta egun seinalatua? Gaur bai, bihar ez, eta gainerako egunetan bai. Hori da, orduan bihar festa eta beste egunetan bai. Orduan ez da inbeste astun egiten erraldiera ematea, ezta? Ez, egia esan ez. Ajeak ez du ere perjudikatzen pixkat? Hori, segun, bakoitzari modu batean, bestean, baina, ez da arazo hori. Hala ere, hainbat konpartsaki zarete eta suposatzen dute turrantuko zaretera... Bai, normalean, kale jira bat, hori, eta barruan dagoen ateratzen da, eta bestea sartzen da, eta gainera festetan, majo biltzen gara, eta, hiru konpartsakide erraldoian, eta, gutxi gora bera ongi moldatzen gara. Alejandro, mi esker, eta espero dugu hain ez astuna izatea jaiak eta oso ongi pasatzea. Ongi, mi esker, ongi pasa. Bikote bat aurkitu dugu izenak? Izaro. Iker. Eta gaur hasiko dira jaiak, zer espero duzute? Ongi joatea ez, no sé. Bai, ongi pasatzea eta dazta. Horko egunerako adibidez zer egingo duzute? Txupinazora joan eta ongi pasa, no sé. Bai, joan txupinazora eta bueltak eman. Eta gero gauen ateko zarete edo ja ikusiko duzute? Gauean pizka bat. Bai, pizka bat. Zeren azkenean egun asko dira eta suposatzen dute dosifikatu duzutela pixka bat, ere? Bai. Eta horrengo egunetan zein da zuen intentzioa, zer egingo duzute horrengo egunetan? Geratu, denbora guztian. Bai, eta kalean egon. Bazkariren bat daukazute programatuta? Bai, egun batean geratuko gara kalean bazkaltzen eta hola. Kuadriarekin? Bai. Eta kuadriak ere ikusi dugu ez duela intentziorik hitz egiteko, baina zuek bai? Bai. Bai, eske gara popuz. Bikote, espero dugu oso ongi pasatzea jaietan eta asko gozatzea. Bale, eskerrik asko. Kuadrilla, zer espero zute aurtengo jaietaz? Oso ondo pasatzea. Ongi egotea denekin. Gaurko egunerako adibidez zer egingo duzute? Barrakak eta txupinazora joan. Bai, txupinazoa asteko irriketan zaudete, ezta? Bai. Zua, gaztetu! Eta gauean ateratzeko intentzia dago? Bai.
Beno, Mariarekin gaude, Mariaz. Zer moduz espero dituzu gaurtengo jaiak? Oso ongi. Gaur botako dute txupinazoa irekitan zaude? Bai. Eta gaurko intentzioa zein da? Ongi pasatzea eta gaua ongi egotea. Baina gaur potente edo egunetan zehar? Potente egun guztiak. Eta kuadriarekin etortzeko intentzioa daukazu? Kuadriarekin egongo zara batez ere? Bai, bai. Eta zer da jaietaz gustatzen zaizun gaiena? Lagunekin egotea eta pues, guztia orokorrean. Badago egun importanterik ora agendan? Herrikoa. Goiango igotzen garenean. Eta zer egiten duzute bertan? Pues, denetarik. Orokorrean? Lagunekin egon eta dantzak ikustea. Ba, bueno, espero dugu oso ongi pasatzea jaietaz eta asko disfrutatzea. Zerrik asko. Ni esker. Agur. A ber, kuadrilla, zer egingo duzute aurten jaietan? Ondo pasatu. Ondo pasatu. Denek pasatuko duzute ongi ordun? Bai, bai. Eta gaurko egunean zer egingo duzute? Ez dakit. Txupinazan egon, eta gero, pues ez dakit jolastera edo barraketara joan. Eta kilikiak eta erraldeak ikusiko dituzute? Bai, hori be. Eta asko jotzen dizute edo ez? Bueno, gutxi. Korrika pixka bat egin eta gero aia ikusiko duzute, ezta? Bai. Eta aurrengo egunak nola espero dituzute? Divertigarriak ikusi eta barrakak. Barraketan? Eta barraketan zein da gogokoena? Maxioia? Bai. Bai? Bai. Eta asko montatuko zarete edo ikusiko duzute? Bai, asko. Eta azkenean agurtuko duzute xaloa guretzat? Bai. Bai. Agur! Euskal Herria! Bueno, Asierrekin gaude, Asier. Arratsaldeon. Zer espero duzu aurtengo jaietaz? Sobre todo gozatzea
lagunekin egotea, eta baita ere emakumeak ere libre izatea festan. Txupinazoak hartiko dute, irikitan zaude? Bai, go askorekin, baina justo joan naiz entrenatzea, así que erdizka. Baina ere jaia eta entrenamendoko uzartzea lortuko duzu? Bai, seguro, hori seguro. Denbora dago denetarako, así que... Egun gozte den egun gozara hemendikan edo nola? Joan naiz hori entrenatzea eta gero etorriko naiz seguro eta gaua hemen, gero... Alare hortxe dago asteburua eta asteburuan suportzen dute gehiago akotere gauzarela, ezta? Ba, asteburuan ez dago partidua eta orduan egun guztia hemen Berriozarren. Badago egun bereziren bat, hola afari edo bazkariren bat daukazuna programatu? Gaur gauan dakagu afaria, gaur lehen izan dugu gazte bazkaria, eta baita ere da egun oso espeziala, aldezarren da, eta niretzat da egun oberena. Berezina orduan? Berezina, niretzat, Gero badaude bestelako iritziak eta... Baina, zer, espero dugu oso ongi pasatzea jaietan eta asko disfrutatzea? Mi esker, ondo pasatzuek ere. Musikariko ariatxo batekin elkartu gara, zeitzen duzute? Neike, Naiane, Maren. Tander. Eta ikusten dugu dugunez, hona etorri zarete, jaia pixka bat ere girotzera, ezta? Bai. Ze konpartsa edo ze taldekoak zarete? Zulalai elkartea. Eta zenbat urte eramatzute jotzen? Hau da lehenengoa.
Orduan berezia zuentzat, ezta? Bai. Momentuz, zer moduzare egin dizute harrera herritarrei? Ongi. Eta egun osoak egongo zarete hemen jotzen edo hau batez ere izango da egun berezia? Txupinazoaren eguna eta jazta. Eta hurrengo egunetan jaietan egongo zarete gozatzen edo zer egingo duzute? Bai. Zer egingo duzute adibidez? Ba, lagunekin egon musika entzun eta dena. Bai. Eta kontzertuak ikusi supatzen dut, ezta? Baita. Badago egun berezirik zuentzat? Ba, denak, herria da, eta dena da ude ongi. Ba, bueno, Koaria, espero dugu oso ongi pasatzea eta asko gozatzea jaietaz. Bueno, Asier, kontu guzu, zer egingo duzu jai hauetan? Ba, izan dugu Baskaria orain gazteekin, orain txupia, gero interpeñas ahí, sin más, kaina batzuk lagunekin, eta nada hori, gustora, disfrutatzera, ja, amaitzen dela uda, eta uda punto y final, baina por lo alto. Así que primera. Egun osoak egongo zara hemen edo dosifikatuko duzu pixka bat ere potentzia? Ez, egun osoa hemen, dira lau egun a tope, gainera gero ja anima noa, así que aprobetxatu behar dut hemen lo que me queda, gutxienez a fundir. Zer da jai hauetaz gehien gustatzen zaizuna? Gehiena, ni gustatzen herriko eguna, ze batzen gara, ba, hori maz da, guretza da nola berezia. Ze batzen gara herria, grau mayordomoena, da tradizionala eta polita da. Horra, niretzat herriko momentua da politena, baina guztia ongi dago, jo que se juerga azkenea guretza da, polita da, jaiak, eta oso gustora gaude, egon guztietan ez dikondo. Bueno, entzun dugunez, ja ofizialki hasi da txupinazoa. Ikusi nahi nuen, baina orain ez dut ikusi, sabes? Orduan, ja urtziko zeitu hemen, espero dugu oso ongi pasatzea. Bueno, Jolas Emanuelekin gaude, ja hasi dira Berezarreko jaiak, ja irrikitzen zaude jaietaz gozatzeko? Bai, baina, bueno, batez ere jaiak dira gaztentzako. Gu ja ikusten dugu festa, baina beste moduz, ja, baina ongi, oso ongi. Hombre, ja ere jaiak denentzako dira, zuek jaiak denentzako, baina batez ere gaztentzako. Batez ere. Eta haiek, bueno, egin behar dute festak eta dena. Zuk adibidez gaurko egunean zer egingo duzu? Gaur, bueno, orain hau, gero joango naiz Peñetako torneo ikustera, eta gero lasaitasuna, ja, lasai, ibiliko naiz. A ber, bikote, konti guzue, zer egingo duzute aurtengo jaietan? Despasatu! Asko! Ja jaiak hasi direla gaurko egunean zer intentzio daukazute? Angela, itxoin! Angela, tia! Orain zer? Gaurko egunean nahi zer egingo duzute? Gaur da egunean? Gaur. Publikoan? Gaur! Gaur dago DJ, argi plazan. Zumba, afaria, DJ, guztia. Eta gaur atope aterako zarete edo? Bai, gaur atope. Egun osoak atope. Bai. Eta horrengo egunak zintentzua kasute egitea? Pues bihar da herriko jaia, herrian, eta aurrengo egunean, aurrengo egunetan... Aurrengo egunetan, ere, atope. Orduan, esan dite dantzatuko duzula, zer dantzatuko duzu? Euskal dantzak. Euskal dantzak batez ere? Hemengo konpasaren batetan? Bai, hemengo taldean, deitzen da Txorizuri.
Aero, zer moduz hasi dira jaiak? Oso ongi, bai. Gaurko plana adibidez zer egingo duzu? Gaur ikusiko dut orain finala, partidua jokatzen dena, eta ez hainbeste, nada más. Eta partidua nola ikusten duzu? Norkik irabaziko du partidua? Zulo irabaziko du. Zuko egin duzu apustu edo ez? Ez. Ni ez daukat oraindik adina, Bueno, eta gaurko gauerako ataltzeko intentziorik dago? Gaur ez, baina bihar agian. Bihar agian ikusiko duzu, ezta? Bihar adibidez zer dago? Ba ez dakit, oraindik ez dut ikusi programa, baina agian bihar bai. Batez ere, suposatzen dut, kuadriarekin egongo zaretela egun osoak, ezta? Bai, gaur bazkaria egin dugu hemen, paellatxo bat, eta, bueno, kuadriarekin. Ondo, ezta? Bai. Eta horrengo honetan, afaririk edo bazkari daukazute programatuta? Bai, larun batean hemen kalean daukagu eta ez daukagu, bueno bai, gero daukagu, uste dut igandean daukagula hor basoan beste baskari bat eta jazta, ez daukagu. Azken finean egun asko dira eta segurazki hainbat ekitaldi egongo dira planetatuta, ezta? Bai. Nena duzute izena? Unaz, niditzen nahi Ekain. Aitorri zena du. Eta zer egingo duzute aurten jaietan? Ez dakit. Ez dakizute? Ez. Gaurko gunean adibidez erraldiak eta ikusi dituzute? Nik gero joango naiz barrakara. Zuek ere egon zarete barraketa? Bai. Eta zein da barrakariko gogoena daukazutena? Koltsoneta. Bueno, ni joaten naiz puesta baterak daukat ardoak eta niri gustatzen zait hori. Eta asko ere bazten duzute edo ez? Bueno, batzuetan. Eta horrengo gunetan ere, mehendik egongo zaite kailetan zehar edo ikusiko duzute? Bai. Badaukazute egunen bereziren bat ola familia edo lagunekin egiteko? Bai, ni egun batean ez dakit ongi zein inbitatuko dut nire primoak. Lehengusuak? Bai. Eta zer egingo duzute lehengusuekin? Pues joango gara piztinara eta gero joango gara barrakara eta gero lehenengo piztinara eta gero intxableak eta gero barraketara. Egun berez izango da, ezta? Bai. Eta azkenik, esango diozue agur xala telebistari? Agur. Kaixo, nola duzu izena? Jon Goldara zena. Jon? Jon. Eta zer montza dituzu jaiak, Jon? Oso ongi, beti bezala ez da zer aldatu azken urtetan. Gaur adibidez zer egin duzu? Pues ikusi dut txupinaz bat, eman dut buelta bat, eta orain ikusiko nuen Interpeinen partidua, hasiko dela gutxi barru. Eta, daukazu ekipo favoritorik edo? Bai, Zulo Alaia ekartea zen, Zulo Alaia ekarteko naiz. Nola ikusten duzu urteen taldea? Ongi, pasaren urtean final berdina izan zen eta galdu izan genuen, baina espero dut gauzak aldatzea urte. Eta kuarriekin zaude animatzera? Bai, banoan etxertan lagun baten bila gelditu dela horre zagatua. Bueno, espero dugu laguna aurkitzea eta gero ere hor bertan egote animatzeko, ezta? Bale, agur. Bueno, Maia, ikusten dugu ez hemen, kubo handi bat daukazute, zer daukazute hemen barruan? Egin dugu zurrakapotea. Eta bertan botagu, kaslimon, vodka, kaslaraño, sangria, kaslimon, sangria, gero melokotoia, bai, sagarra, azukera suposten dut ere, ez? Bai. Eta gero fruta pila bat. Melokotoia, sagarra eta pues la pera. Denetarik. Neuzu probatu. Bueno, a ver, zer modu dagoen? Oso ona dago, Amarra, Ez que artista bagara, Bai. Ona dago. Eta momentu ez nola hasi dira aurtengo jaiak? Pues horrela, sabes? Egunero berdina. Egunero berdin, bai. Gaurko eguna erabiliko duzute potente bezala edo dosifikatuko duzute egun hauek? Potente. Ez, nik uste dut, potente. bihar, osteguna, azken finean da herrian, eta bertan ateratzen gara berrizarko guztiak, eta nik uste dut dela potenteena. Hori bihar. Bai, herrian. Herrientzako suposatzen dut potente izango dela azken finean zuentzat da. Bai, eta bertan prestatzen dugu azken finean, berriozartko entzat, festa guztia, eta orduan azken finean osteguna da nirentzako hoberena.
guretzat adibidez zein da egun potenteena. Pues ere, ez dakit bihar izango da egun klabea. Ni hemen geratuko naiz, ni ez naiz hemengoa, baino hemen bizi naiz, basikamente. Ez dut hemen lo egiten, baino hemen bizi naiz, sabes? Eta orduan bihar izango da egun potentea bai. Eta nola ikusten duzute hurrengo egunak, adibidez asteburua? Asteburua egongo da ederki, urtero, asteburuetan etortzen da jende pila eta orduan nik uste dut urte honetan gertuko dela gauza bela. Eta eskertzen da jendea etortzea? Bai, azkenean bai. Etortzen da jende asko ezagutzen dugu eta... Ez dirua, dirua da klabe, bai. Eta batez ere utziko dute dirua, ez da? Bai, nik adibidez urte honetan egongo naiz larun batean txosnan eta ikusiko da zenbat etortzen den. Etorri guztiok, edatera eta dirua, venga! Bikote, espero dugu jaia asko gozatzea eta oso ongi pasatzea, mi esker, Esker, berdin. Zuei eta etorri, Berrezarko festetara. Venga! Hau ere oso ona dago, esan jarko dugu, benetan. Gora Berrezarko jaiak! Eta, bai, bakarrik gu daukagu, ekinik dauka, eta listo. Ez dakin hori gehiago. Darama, ardoa, eta gauza gehiago. Eta, ja. A ber, bikote, zer moduz hasi dira jaiak? Ongi. Zer egin duzute gaurko egunean, adibidez? Pues disfrazatu. Bai. Eta zer dela eta mozoratu zarete? Pues mamarratxos. Aurkitu duguna dendan. Jaietan egoteko, ez da? Bai. Eta orain ikusiko duzute partidua? Bai. Norko uste duzute irabaziko duela partidua? Zulo! Berazki ez, ez? Bai. Animatuko duzute orduan, ez da? Bai, asko. Eta hurrengo egunetan zer egingo duzute jaietan? Musikako kontzertura joan eta... Barraka. Barraketan egongo zarete? Bai. Eta zein da barrakeriko gogokoena? Autoak. Autoak? Bai. Txokeko autoak. Ondo manatzen dituzuete autoak, orduan? Bai. Bai. Eta norbaitek esan dizute ez txokatzea asko edo zuek zarete? Ez, guk. Ni txokatzen naiz. Asko. Eta zer espero zute hurrengo jaietan? Ongi pasatzea batez ere? Bai. Bai. Eta azkenik agurtuko duzute Xaba Telebista guretzat? Bai. Vale. Agur! Sentitzen dut oso sekretua da, duela, aspalditik egiten dugula errezeta berdina, bakarrik gubio daukagu errezeta, orduan, hori. Ardoa bai darama da, baina, jazta, ezin dugu gehiagorik. Alara ikusten dugunez, ja badago pixkat utxik. Bai, jazta. Hau da geratzen dena, 40 litro egin ditugu, eta hau da soberan dagoena. Hau izan da guztia gaurkoz, gozo egin pasatu dugu, hemen partidua jokatzen ari dira, eta mendik egitoko dira pixkat ere partidua ikusten eta zertxo bat ere hartzen, un momentu zamaitu dugu, baina jaiak oraindik ere badaude eta igandera arte egongo dira, eta espero dugu ongi pasatzea.